Milatik gora kide batu gara Altsasun antolatu dugun gazte topagune sozialistan. Topagune honetan egon den eduki politikoaren maila eta konpromiso militantea ezin dira ulertu azkenengo urteetan mugimendu sozialistak militantzia ereduaren inguruan egin duen lana kontuan eduki gabe. Zentzu horretan, azken urteetako ibilbidea eta lana ospatzeko espazioa izan da Altsasu egunotan. Bide horretan jarraituko dugu. Komunismoa, berriro ere, gizateriaren askatasunerako indar erreal bihurtu dadin baldintzak jartzen, eta antolakuntza komunista esparru guztietara hedatzen.
zor diogu gaur garena, arretaz begiratzen diogu elkarri. Zer ikasi harengandik, guk ari zer itzuli. Gure aurretik ere milaka izan dira, gogoan dauzkagu, borrokan batu direnak. Ziega zuloan ehunka dauzkate oraindik. Edertu daiteke erraza da, desitxuratu, zikindu, zentzu zuztu, haien konpromisoaren oinarria. Jarritako eta utzitako harri bakoitza. Guri dagokigu zintzo begi argiz erreparatzea. Tortura, kartzela, heriotzaren lainopean zaildutako militantzia politikoari. Gorputza eta gogoa, besterik ez dakargu gurekin, garena eta izan gaitezkeena. Zelai zabal bat, eskura dugun denbora guztia. Historiari zor diogu gaur garena, artega begiratzen diogu elkarri, zer ikasi harengandik, zer eman etorkizunari. Milak iretik gora elkartu gara Euskal Herriko gazte topagune sozialistan. Ilusioz eta indarrez bizi izan ditugu azken egunak. Urte eta erdiren ondoren, ekimen nazional batean elkartzeko aukera izan baitugu. Ezin ahaztu ordea, Espainiako eta Frantziako estatu burgesen kartzeletan baiturik dauden militante politikoak. Eta noski, sozialismoaren eta Euskal Herriaren askatasunaren alde bizia eman dutenak. Jaso dezatela gure babes eta elkartasun osoa. Munduko beste hamaika txokotan bezala, Euskal Herrian ere, asko izan dira modu desinteresatuan, gizartek sozialista baten aldeko borrokara batu direnak. Leku eta garai ezberdinetan borroka horrek forma ezberdinak hartu baditu ere, toki eta denbora guztietan partekatu izan den ezaugarri komun bat nabarmendu nahiko genuke. Gizakion askatasun osoa lortzeko militante politikoek eduki duten borondatea. Klaserik gabeko gizarte bat eraikitzeko prestutasuna. Guk, mezu unibertsal horren lekuko etiko politikoa jaso eta Euskal Herrian borondate sozialista errotzen dihardugu. Horrek, besteak beste, zer esan nahi du. Batetik, estrategia sozialista baten baitan, nazio auzia ebazteko beharra azpimarratu duela preso eta ieslarien borrokak. Zentzu horretan, nazio auziaren ebazpena eta klaserik gabeko gizartearen eraikuntza programa politiko beraren parte direla ulertzen dugu. Bestetik, borroka esperientzia horrek, gainontzeko esperientziek bezala, egungo mugimendu iraultzailearentzat baliagarriak izango diren irakaspenak ateratzeko balio behar digula. Giza askatasunaren proiektu politikoak, klase dominazioaren suntsipena dakarren heinean, burgesiak, eskura dituen bitarteko guztiak erabili izan ohi ditu militante iraultzaileen jarduna oztopatzeko. Kartzela, zentsura, manipulazioa, torturak, dispertsioa, erailketak, xantaia. Hori gutxi ez eta iraganaren errelatoiakin bat ere inposatu nahi du. Bai egungo kartzela sistema eta errepresioa justifikatzeko, bai eta etorkizuneko balizko antolakuntza iraultzaileen aurkako baldintza kulturalak jartzeko ere. Errelato interesatu eta klasista horretatikat, aurreko borroka esperientzien dimentsio etikoa jaso behar dugula uste dugu. Militantzia politikoaren balioa, askatasun kolektiboagatik egindako borrokan dagoelako. Espainiako eta Frantziako estatuentzat, gatazka politikoaren soluzioa galtzaileak zigortzean eta bere ondorengo mugimendu politikoaren deuseztatzean edo integratzean datza. Esplotazio ekonomikoak, errepresio politikoak, pobreziak, dena delako zapalkuntzek eta askatasunezak dirauen bitartean ordea, ez dago aterabide posiblerik.
guretzako, estrategia sozialista batek, errepresaliatu politikoen baldintzarik gabeko amnistia oso aldarrikatu behar du. Bestera batera esan da, amnistiaren aldeko borroka eta klaserik gabeko gizarte baten aldeko estrategia batera garatu behar dira. Alde batetik, preso eta ieslaren izarea politikoa bermatzeko une oro. Eta bestetik, amnistiaren gauzapenerako. Zeina burgesiarekiko indar korrelazioaren araberakoa denez, klase borrokaren bitarte soilik lortu daitekeen. Ezin delako instituzio kapitalisten bitartez lortu. Horregatik, hemendik errepresaliatu guztien amnistia oso aldarrikatu nahi dugu. Euskal Herriko mugimendu sozialista zuekin da. Amnistia osoa. Zerbait erakutsi badute, hori klase borrokari gaurkotasuna da. Baina klase borroka modu desorekatua ari da garatzen. Proletagoa ez baitago alderdi komunista eta antolatuta. Ez hemen, ez inoa. Eta ondorioz, burgesiak aurkari errealik gabe gobernatzen jarraitzen du egungo gizarte kapitalistetan. Gainera, pandemiak zabarritutako testuinguruan, dominazio burgesaren izaera diktatu dela areagotu baino ez erabili. Izan ere, salbuespen egoera politikoak ezarri ditu munduko lurralde askotan, eta ofentsiba ekonomiko eta politikoa bizkortu du. Proletagoaren eskubide zibil, ekonomiko eta politikoak ezabatuz. Alde batean, alderdi komunistaren hutsunea dena. Beste aldean, burgesiaren totalitarismoa da. Bankaria eta enpresaria handiak, boterearen jaun eta jaberik diren urte hauetan ordea, eragikate hori ezkutatzen dituzten ideologiak eratu dira. Ideologia horiek, klase borroka bera ezkutatzen saiatzen dira, eta kapitalismoan berez sortzen dituen arazoa, kapitalismoa gainditu gabe konpondu daitezkenaren ideia zabaltzen dute. Adibidez, gaixotasunen kutsakerei aurre egiteko norbanakoen portaera arduratsuaz eta osasun politiketaz hitz egiten da, baina ez da ere esaten kalitatezko osasungintza unibertsal baten beharraz. Soldata arrakalari aurre egiteko aberatstasunaren banaketa justuagoaz hitz egiten da, baina ez da zalantzan jartzen gizartea bera klasetan banatuta egoten. Ingurugiraren subsidiari aurre egiteko politika ekologikoaren inguruan hitz egiten da, baina ez da zalantzan jartzen energiaren, uraren eta bezalako gizateriaren ondasun unibertsalen gaineko kontrola kapital handiek izaten jarraitzen dutela. Ondasun horiek plusbalioaren zikloak subordinatzen dituztelarik. Munduko milioika proletariek immigrazioaren aurrean integrazio politiken hobekuntzea aipatzen da, baina horien pobreziaren eta immigrazioaren kausa diren enpresaria handien gerra imperialistak ez dira zalantzan jartzen. Eskuineko eta ezkerreko alderdiek eragiten dituzten ideologia horiekin apurtu beharra dago. Gizateriaren osasuna eta ongizatea bermatzeko, ez dela beharrezkoa burgesiaren kontrolpeko osasun bitartekoak espropiatzea eta horiek modu unibertsalean antolatzea zein erabiltzea. Esplotazio ekonomikoarekin amaitu nahi da, ez dela beharrezkoa burgesiaren boterea kentzea eta sozialismoaren eraikuntza ekonomikoari bide ematea. Norbanakoen askatasunen eremua handitu nahi badu, ez dela beharrezkoa demokrazia burgesaren aurrean demokrazia proletarioa ezartzea, egungo bat historikoan aurkitzakegun arazo sozial garrantzitsu guztiak klase borrokarekin lotuta daude. Eskubide zibil eta politikoena, genero indarkeriarena, ingurugiroaren kutsaurarena, fasismoaren gorakadarena, preso politikoena, arrazakeriarena. Komunismoa askatasun unibertsalerako proiektua da. Proletagoaren diktaduraren bitartez, burgesiaren boterea kendu eta gizarte asko aurrerako baldintza, materia eta kulturalak ezarri nahi dituen.
emakume langileak ikuspegi lortzaile baten baita antolakuntza komunistara bateko Italia egiten ari den lan nekaezina. Aipagarria da, hain ere, egiaren zorrea. Mehatze borrokaren dimentsio kulturalaz ohartarazi eta artearen potentzia iraultzailea berreskuratzeko lanean dabilela. Eta aipagarria da, nola ez, komunikazio bitarteko sozializak indartzeko behar egiten ari den saiakera handia. Ikasle abertzaleak eta gazte koordinadora sozialistak ere pausoak ematen jarraitzen dugu. Hezkuntza eta gazte esparrutik burlesiaren boterearen aurkako dinamika politikoak antolatuz eta gero eta jende gehiago antolakuntza komunistara batuz. Esparru desberdinetan, baina norabide berean gabiltza lanean mugimendu sozialistatik. Ez ahaztu, mugimendu sozialistak klaserik gabeko gizarte batek egiten du lana. Eta ikuspegi estrategiko horren baitan kokatzen ditu gainontzeko auziak. Nazio auzia, emakume langilearen zapalkuntza, gazte eta hezkuntza problematika, arrazakeriaren auzia, zein eskubide eta askatasunena. Askatasunerako prozesu politiko hori maila internazionalean gauzatu behar dugu. Eta horretarako alderdi komunista internazionalaren norabidean lanean jarraitu behar dugu. Egun hauetan ospatzen ari garen topagune sozialista hau larruner emaitza da. Eta heldi berean, mugimendu sozialistaren aurrera pausu horiek ospatzeko momentua ere bada. Hemendik lan hori maitasunez eskertu nahiko genuke. Eskerrak eguneroko lanean dabilen militanteari. Proiekzio estrategikoa duela bermatzen saiatzen diren militante guztiei gure eskertzarik handiena eman nahi dizuegu. Eskerrik asko bihotzez! Komunismoa giza emantzipaziorako eta askatasunerako proiektua den heinean, mezu unibertsal baten eramaile ere badela kontuak izan behar dugu. Hau da, komunismoa giza askatasunaren alde dauden milioika pertsonik zuzentzen zaien mundu osoan. Eta ondorioz, gu guztioi ere zuzentzen zaigu. Zentzu horretan, militante komunista definitzen duena autoetiko bat da. Norberak, bere gaitasunen arabera, gizarteriaren askatasunaren alde lan egiteko borondateak egiten gaitu militante komunista. Erabaki horren aurrean, era batera edo bestera, guztiok aurkitzen gara ureren batean. Eta norberaren duintasuna eta handitasunetikoa, bere gaitasunak gizateriaren garapen askearen mesedetan ipintzen dituenean agertzen da. Horren bestez, giza historiaren liburuan aro berri bat irekitzeko, gure aletxo ipintzen jarraituko dugu adierazi nahi dugu. Izan ere, orain arteko garai historiko guztiak klase dominazioaren kapitulu desberdinak izan dira. Baina komunismoa etapa berri bat irekitzea du helburu. Askatasunaren errainuaren etapa hain zuzen ere. Ekoizpen bitartekoen sozializazioan oinarritzen dena. Hori gabe, ezin likiteke askatasunaz hitz egin.
Gizarteri osoarentzat zer ekoiztu eta nola ekoiztu libreki erabakitzeko balitzarik gabe ez dagoelako askatasun unibertsalik. Giza historia zentzurik badu, hori askatasunaren aldeko borroka etengabean oinarritzen da. Kontrara, historia klase dominazioaren eta basakeriaren eszenatokian baino ez da bihurtzen. Horregatik, alderdi komunistaren eraikuntzan lanean jarraituko dugu.